Amats Teatroa konpainiaren 7 antzeslanak eskuratu du 20. Donostia antzerkisaria. Iñaki Ziarrusta konpainiako kideak sorpresaz eta postasun handiz hartu dutela azpimarratu du, sektorean oso preziatua den aintzatespena baita. Hats konpainiaren lehen humorezko lana da 7. 7 pekatu nagusiak, Frankenstein eleberriaren imaginarioa eta emakumeen aldarrikapenak uztartzen dituen punki komedia feminista gisa definitu du egileak. Saria Donostiako Victoria Eugenian jasoko dute antzerkiaren nazioarteko egunean ospatuko den galan martxoaren 27. Guretzako sorpresa handia izan da. Ez genuen espero horrelako saria jasotzea, izan ere hauze dalako Euskal Herrian eta euskarazko antzerkian edo testuzko antzerkiarentzat ematen den sari bakarra Euskal Herrian. Gure sektorean oso sari ezaguna da eta prestiatua bai euskaraz egiten dugunen konpainien artean. Eta oso pozik, guretzako ez da bakarrik saritzen, igual epaimaientzako bai, baina guretzako ez da bakarrik saritzen ikuskizun bat, baizik eta lan egiteko modu bat, filosofia bat, antzerkian gure herrian, gure hizkuntzan egiteko modu bat, beraz oso pozik egia zen. Umorea beti dago ikuskizun guztietan, ezin dugu hori baztertu, berez ateratzen zaigulako gauza bata. Baina hau izan zen kontzienteki umore gehiago sartu nahi genuen zera ikuskizun bat, satira moduko ikuskizun bat, sailkatzen dugu punki komedia feminista moduen, horrela sailkapen bai tontoa eta umoretsue, eta bai, sortatu da produktu erakargarri bat, ikusteko erraza, eta bainotzuet sekula espero ez genduen gauza bat, ez. Bai, dena hasi zen txantxa moduan, broma moduan gure artean, zer egin aldugu gehiago saltzeko, ipini behar dugu izenburu bat oso euskalduna, eta zen, ja, eta 7 bat, ja, orduan hasi ginen ideia horrekin bueltaka, eta zen duen, ez da ideia txarra, ez? 7 bat izenburua jarri, eta gero lurraldetasunarekin zerikusirik ez zeukan gauza bat egin, ez? Justo estrenatu genuenean, betetzen ziren 200 urte Maria Shelleyk zera Frankenstein novela idatzi ebanetik. Kuriosamente, bere ama, Maria Shelleyren ama, izan zen mugimendu feministaren aldarrikatzaile handi bat Erresuma Batuan. Eta orduan, bustartu genduen dana, ez? Pertsonaiak 3 atxo dira, 3 emakume zahar bere bizitzaren azken momentuan horren beste debeku pekatu eta alango bizitza mugatu baten ostean, amaieran, erabakitzen dute horri buelta ematea eta erabakitzen dute hori 7 pekatari nagusien gorputz zatiak lapurtu, hartu, eta monstro handi bat, superpekatari bat eraiki, eta hori izango da mundua askatzen duen monstro bat. Bai, orain dela urte bat eta erdi estrenatu genuen, orduan ja guk egin dugu iaia ate guztiak jo dugu eta egin dugu ja ibilbide naturala izango leitekena, eta aurten amaituko dugu produkzio honekin. Orduan gelditzen dire gitxi batzuk, ze ja hainbat egin ditugu, eta gelditzen direna da, izango da Areatzan, izango da martxoaren 6-an, oker espana ez. Gero martxoaren 27-an nazioarteko antzerki eguna dela eta Donostia antzerki saria dela Victoria Eugenian egingo dugu beste emanaldi bat. Gero edukiko dugu Bilbon Euskal Herriko Unibertsitateko Bizkaia aretoan Iberdrola atzean edukiko dugu beste emanaldi bat. Eta gero ja udazkenean baditugu beste 2 edo 3 Donibane Pasaian, Barakaldo eta baten bat gehiago, eta hor ja amaituko dugu. Saiatuko gara beti guk amaitzen ditugun moduen gure ikuskizun guztietan amaitzen dugunien beti egiten dugu zerbait berezi,
edo musika konposatu duten musikariek zuzenean egitea emanaldia, edo beste zerbait gehiago sartzea emanaldi horretan, holan saiatzen gara egiten festa moduko txiki bat publikoarekin eta ospatzeko gure azken emanaldia, eta hor geldituko da.